Lagunak, guazemak, tolosaldeak dituen altxorrak ezagutzera. Zer hori, Jose Mari? Guazen barrua. Jode, earki. Felix, eta zein da txerrikumea prestatzeko sekretua? Ura eta gatza. Bueno, hemen dozku bertako sagarrak, letxuga, edozin osagaien abil dezakegu. Eta Ibarrako piparra? Noski, bertako txerrikumea dukeu, temporadan markatze deu, eta bueno, ez da besteik, kozina oso basikoa, baina ondo inda eta produktua. Tolosaldean erreferente bat. Bueno, abai. Felix, segobian bezala! Jose Mari, entzun. Felix, txapela kentzeko moduko jatetxea, txapela kentzeko moduko txerrikumea, nire txapela eman ingoizut, kendu ez. Eskerri asko, Jose Mari, eskerri asko. Tolosaldean, apetiton! Etorri eta dastatu.